JM-an lanerako mugikortasun plana egiten ari gara. Lantokira egunero nola joaten garen hobeto ezagutu nahi dugu. Autoz etortzen garen, bidaia partekatzen dugun, garraio publiko erabiltzen dugun, oinez ibiltzen garen, bizikletaz etortzen garen edo hainbat aukera konbinatzen ditugun. Zergatik da garrantzitsua? Izan ere, mugikortasuna hobetzeak erosotasuna, segurtasuna eta denbora irabaztea ere esan nahi du. Autoilerak murriztea, alternatiba jasangarriagoak eskaintzea, sarbideak hobetzea, joan etorrien kostak murriztea eta lan ingurune osasungarriago baterantz aurrera egitea esan nahi du. Plan erabilgarri eta errealista bat diseinatzeko JMA osatzen dugun guztion iritzia behar dugu. Horregatik, inkesta labur bat egitera gonbidatzen zaitugu. Minutu batzuk besterik ez dituzu beharko, eta zure erantzunek, beharrak, zailtasunak eta hobetzeko aukerak identifikatzen lagunduko digute. Eskaneatu QR kodea erantzun inkestari eta lagundu gure lantokirako mugikortasuna hobetzen. Zure iritziak balio du. Parte hartu.